Este país se merece iniciar un camino nuevo, de la mano de un gobierno nuevo, absolutamente respetando todos los derechos sociales y políticos. Y Euskal Herria Bildu quiere contribuir a crear este futuro libre, soberano y democrático. Queremos construir un futuro al estilo Aguirre, y me voy a explicar bien. Quiero decir que este gobierno debe buscar alianzas en las dos grandes cuestiones que tenemos planteadas en este país en la coyuntura actual. En primer lugar, una solución democrática para profundizar en el proceso de paz. Y en segundo lugar, responder con recetas alternativas a la crisis económica de emergencia que padecemos, prescindiendo, por supuesto, de fórmulas neoliberales. Es decir, un estilo que consiste en hacer un proyecto común animando a los abertzales, a los soberanistas, a las personas de izquierda y progresistas de este país a hacer proyectos comunes. Aquel gobierno Aguirre, que trabajó durante 9 meses, trabajó en clave de país. Fue un modelo de unidad en una situación de emergencia extrema. Gaur egun, badugu bestelako egoera, egia da, baina ez da ordukoa baino samurragoa. Ikuspuntu politikotik eta ikuspuntu sozial eta ekonomikotik larrialdian gaudelako. Eta bada unea zirt ala zart egiteko. Jauzi kualitatibo bat egin behar dugu eta elkarlanean jardun, aritu. Elkarlanak lagunduko ditu ezberdintasunak eta lagunduko digu soluzioak aurkitzen subiranotasunaren bidean. Krisira eraman gaituen eredu jasangai hori errotik aldatu behar dugu. Zergatik? Pertsona guztien eskubide sozialak eta laboralak defendatu nahi ditugu. Herritar guztien ongizateak du lehentasuna. Pertsonekin, pertsonentzat egin nahi dugu lan. Pobrezia eta langabezia, bazterketa soziala gainditzeko bideak ireki nahi ditugu. Euskal Herria Bilduk baditu pertsonak, baditu lantaldeak eta baditu proposamenak larrialdi egoera honi aurre egiteko. Eta batez ere baditu eskuak zabalik. Euskal Herri askia nahi dugu bestelako eredu ekonomikoa eta soziala. Eta guztion artean eraiki nahi dugu. Eta hau ez da kanpaina baterako tupustean bururatu zaigun ideia. Esto no es un brindis al sol. Es una necesidad histórica de hacer frente a una realidad. Porque solo desde la unión y desde la soberanía podemos llevar a buen puerto la labor que otros hace muchas décadas comenzaron. Izan direlako gara, garelako izango dira. Por lo tanto, las mujeres y los hombres de Euskal Herria Bildu decimos que estas elecciones son una gran oportunidad para dar un paso de gigante en la construcción de este país, en la línea de la soberanía y en la línea de la resolución de las condiciones socioeconómicas actuales desde un punto de vista de izquierda. Esta candidata al Lehendakari, su equipo de gobierno, los partidos que conforman la coalición y miles de personas que impulsan este proyecto pueblo a pueblo, barrio a barrio, hemos hecho una apuesta fuerte y la hemos llamado Euskal Herria Bildu. Es decir, unirse en torno a la idea de Euskal Herria. Una Euskal Herria libre, solidaria, dueña de su futuro,
frente a imposiciones de los estados español y francés y frente a las imposiciones de los mercados. Y la puerta está abierta. Horrexegatik, guztiagatik, ez dugu bizi nahi iraganeko dinamika antzuetan eta aurrera begira jarri nahi ditugu herrikideak. Iraganari begiratuko diogu bakarrik aurrera egiteko balio digun neurrian. Badakigu nondik gatozen, baina batez ere badakigu nora joan nahi dugun. Eta hauxe da irudikatzen dugun herria. Indarkeriarik gabekoa, ez menpekoa. Eskubide sozialen defendatzaile sutsua, irainik gabekoa. Eta elkar bizitza baliotzat hartzen duen herri askea. Hauteskunde hauek badira urrezko aukera, hau guztia azaltzeko eta ideia horren inguruan pertsona gehiago biltzeko. Inor ez dago soberan. Guztio gara beharrezkoan proiektu honetan. Inork ez dezala bere burua baztertu proiektu honetan. Baina hauteskunde hauek ere badira aukera ederra proiektu guztiak ezagutzeko. Egia da badirela 6 lehendakari gai, baina finean bakarri daude 2 gobernu proiektu. Bata da hemen aurkeztu duguna, hemen plazaratzen duguna, herri askea, herri burujabea. Beste proiektua da orain arte ikusi duguna, honezkero ezagutzen duguna. Espainiari eta Frantziari begira dagoen gobernua, eta merkatuen menpean dagoen gobernua. Hauteskunde hauek dira urrezko aukera, hain zuzen ere, 2 eredu horien artean aukeratzeko. Autu bat egiteko. Eta hiritarrek aukeratu beharko dute, autu bat egin beharko dute, 2 eredu horien artean. Gaur hemen, lehenengo Jaurlaritzaren egoitzatik bertatik, dei egin nahi diegu subiranistak eta ezkertiarrak direnei. Eta eskatu nahi diegu olatu bat sortu dezatela, herriz herri eta auzoz auzo, eta olatu horren gainean joan gaitezen guztiok, herri subiranoa eta herri justuago bat eraikitzeko. Eskerrik asko.